Azaroaren bostetik azita eta hogeta birabitartean Euskaraldian izena emateko eta txapak jasotzeko fasea hasiko da bermeo. Gainera, azaroaren amar, amabost eta hogeta batean eta Euskaraldiaren amaika egunetan, taier praktiko eta dinamikoak izango dira belarri presteta hau bizi izango diren entzako. Txapak, liburutegian, kulturetxean eta kabisen hartzeko aukera izango da. Hori gitxibalitza, azaroaren bederatzean Nestor Bazterretxearetoan aretoan barri manleiren bakarrizketa izango da. Prestakuntza eta hierrak azalbaren amarrean, amabostean eta hogeta batean izango dira. Amarrean amaiketatik amabite erdietara eta amaboste eta hogeta batean zeiretatik zazpite erdietara. Gainera, Euskaraldiaren hasieran, Pintxopote herrikoia izango da azarraren hogeta iruan eta benduaren iruan kabisen, amaika egunetan bizizandakoa partekatuko dute bermeotarrek.